aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jaukizuekin, semideok, aitor dintzaren humildasunez, gure pekatuak, misterio santuan behar bezala, ospatuan izateko. Errutik jaukan, Kristo errutik, errutik jaukan, errutik dakitula, jaiko gintzan txua, eta gure pekatuak bakarrik eraman gintzala betiko bizitzana. Egin dezatu motorik. Zer urren jaikoa, zugan ditako on guztiak, sartu gure bihotzean, zugan gaitasuna. Lotu gaitzazu, gero eta eskola guzturekin, gure baita, gure baita, indar dezazu, onde guztiak, eta indartu duzuna, arretak izaldu. Zure sebetusko itxotu jaunan egitartez, zure gire eta espiritu santu batean, jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldi eta. San Pablo apostoluak, komosarri. Paulo, jainko akadamaita, Jesu Kristoren apostoluna izen honek, eta Timoteo gure anaiak Kolosan bizi den herri santuari, Kristogan fededun diren senideei, grazia zuei eta pakea gure aita jainkoa gandik, gure otoitzetan beti eskerrak ematen ari gera jainkoari, Jesu Kristo gure jaunaren aitari, jakin baitugu Jesu Kristogan duzuen fedean, eta fededun guztientzat duzuen maitasuna. Jainkoak zeruetan zuentzat gordeta daukanaren itxaropenak indar ematen dizue hortarako. Zuen gana berri ona, egiaren berria, lehenengo aldiz etorri zenetik ezagutzen duzuen itxaropenak. Berri on hori zabaltzen ari da lur osoan eta fruitu ematen. Zuen artean gertatzen den bezala, entzun zenuten egunetik eta jainkoaren esku zabala egiazki ezagutu zenutenetik. Horrela ikasi zenuten, Epafra, gure zerbitzu lagun maitea gandik, Kristok eman digu laguntzaile deialan gandik, honek ezagutera zidigu guretzat duzuen maitasun sakona. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Zugan uste honez beterik nago jauna. Zugan uste honez beterinako jauna. Ni berriz oli ondo gordina bezala jainkoaren itxean. Uste honez beterik nago jainkoaren maitasunean. Gizaldien gizaldietan. Zugan uste honez beterik nago jauna. Beti ospatuko zaitut egin duzunagatik. Adiraziko zaitut zure zintzoen aurrean. Zure izena ona baita. Zugan uste honez beterik nago jauna. Gizaldien jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa sanuta zen dugurutik. Aldi hartan, Jesus, sinagogatik atrata, Simonen etxean sartu zen, sukarra hundiak harturik zeukan Simonen amariak era, eta haren alde eskabide egin zioten. Jesusek, haren gara makulturik, sukarrak egin zion, eta sukarrak utzatzen zuen, eta bere alazaiki eta serbitzen hasi zitzaien. Eguzkia esatu zenean, nola nahiko gaitzez gaixorik zeuzkaten guztiak ari zera maztioten. Eta bere, banan-banan, eskua bezarrik sentatu egiten zituen. Asko begandik, deabruak ere ateratzen ziren deabruak ere esanez. Zu jainkoaren senek ezera. Jesusek zorotza gintzen ziren, eta ez ziruzten hitz egiten, bai baizekiten, Mesia zela. Eguna argitu gruko, atera, eta leku baztertu batera joan zen, eta jendea, haren bila zebilen, aurkitu zutenean, eutxi egin nahi zioten, aldegin etzezaien. Berak ordea esan zinen, beste herrien ere, otxekin behar diet, jangoen horrela rengoa, hortarako bialik egin zela.
eta Judeako sinagogetan hitz egiten jardun zen. Jaunak esana. Evangeliotan lerro artean gauza asko ulertzakio modu sakonean irakurrita batzutan detailea izan daitezke esalde baterako gaurko evangelioan aipatzen zaigu Simonen da Pedroren amari arreba sukar handian hartu dizegoela horrek esan nahi du Simon Pedro ezkondua zela du hontan agertzen zaigu esan gertzake Jesusek egindako mirari bat aipatuz Lukasek modu hontan datu hori ematen digun bestaldetik baita ere gaurko evangelioan agertu zaigu pixka bat Jesusen bizi modua nolako bazen bere hiru urte puntikoetan ulertzeko esan genezake oso ezkintu edarra. Askotan aipatzen genan bezala, evangelioetan ez zaigu Jesus egiten zituen gauza guztien kronika bat egiten. Hau da, ez dihoa kronologikoki alako egunetan hau egin zuen, ez da egin eroko bat. Ez da, modu dutan evangelioetan agertzen zaigu, evangelistek beste estilo bat egizuten, eta haien ustez gauza printzipalak bertan idatzi nahi izan zituzten bakoitzak bere estiloari gaurkoan Lukasen evangelioko pasarte bat entzun dugu eta bere estiloarekin haie jakinda zaudek gauza guztiekin modu hortan aipatzen zituzten Lukas pentsatu dugu alde batetik Pedroren ikasle zela konsideratzen dela Lukas etzen amabi apostoluetakoa Juan eta Mateo bai, Lukas eta Markos ez. Eta Lukasen alakotratu berezia zeukan San Pedrorekin. Horregatik oso posible da, bera egun hartan antxe egotea. Bestaldetik, Lukas medikua zen. Sumatzen da, griegoz. Evangelioak irakurrita, Lukasen idazkera askoz azere eleganteagoa dela. Beste kulturi bat zeukan, Markosek edo Mateo edo Juanek ez zeukan eta Lukasek alako kultura berezita zeukan eta baita ere aipatzen dugu hori. Gero esaten dugu nola egon duzan Simonen etxean ikusten dugu Jesus askotan joaten zela jendeen etxeetara. Jesus izan duzan oso jartokoa jendearekin. Berdin ikusten dugu ezkontza batean konbidatuta hango lagunekin umore edarrean azkaltzen edo ikusi dezakegu pekatari edo gaizki konsideratutako pertsona baten etxean ikusi dezakegu pobre batzuekin ikusi dezakegu fariseo baten etxean ikusten dugu Jesus jendartekoa zena jendearekin egoten zela bere ikasleei bere apostoluei hoxe erakutsi zirela denak maitatzen denekin egoten inor ez baztertzen modu hortan jokatu da izuen berak. Eta ikusten dugu, Simonen etxean, bere lagun baten etxean, eta amaliak gaixurik egonda sendatu da zuen. Eta gero Lukasek esaten dugu, eguzkia sartu zenean, nola nahiko gaitzez gaixoriz euskaten guztiak zera bazkioten. Jendeak entzun da zeukan, Jesusek sendatu egiten zituela gaixoak, eta milaka eramaten zizkionen. Evangeliotan denak etzizkiko agertzen, evangelistek haien ustez ikusitako, egin zundako miraririk importanteenak bakarra aipatu zituzten, baino bin baino gehiagotan agertzen zaigu, Jesusen gana gaixo asko eramaten zizkionela. Beste evangelio baten, beste pasarte baten, aipatzen da Jesusek, ez zuen miraria askorik egin bakarra, gaixo batzuk sendatu joan zelarik Galileara bera biziki txikitan bizitu zen tokira eta gaurkoan agertzen zaigu nola eragatzen zizkioten jende asko eta berak eskuak buru gainean ezarriz hoixe zen bere estiloa hau da gertutasun hori eskeniz sendatu ekiten zituen biara monean eguna argitu orduko
goizean goiz, abitu zen eta leku bazterki batera joan zen. Horrek ulertzen ematen digu Jesus otoitz egitera joan zen. Segur asko goizero, alako parte handi bat dedikatu zion orazioan, otoitz egiteari. Eta haren bideziko zekenek gerturetu zitzaizkion eta berak esan zien, oso gauzaturia, beste erregeiene, otsegin erdiet, jainkoaren erregioa. Hau da, nola bertere, adirazen dizuen Jesusek, berak zekarren salvazioa, berak zekarren herri hona, denentzako zen. Zena gutxi bat zuen izako bakara, baizik eta denentzako ekarri zuela, herri guztientzako, klase sozial guztientzako, munduko errealitate guztietan bere berri hona ezagutzera eman zuen Jesusek eta bere ondorengoek gauza dira egiten saiatu ziren. Eskatzen diogu bada Jesusi garai urte azeranko garai horretan batez ere ikuste zatura bera bere egunerokotasunean berak egiten zituen gauza edarraiek ikusiz naturaltasunez eta guk ere haren gatik ikas dezagula. Eta egin ditzago bai, eskatuko dugu, bereziki gaur dugu eta gaixo dugu guztien alde, jangoikoak indarra bantazaien, eskatuko dugu jaunari. Eta gure indarra ere, eskatuko dugu, gaurko mezasatuan bereziki gogoan egiteko ditugu, Katalina, Duarte, Ramona eta Maritxu, jaunak ere baita hartu, eta aldi gure alde. Eskatzaia da jaunari. Entzuna eta onan dutzez egiten dizkizu eskatzaia Jesu Kristoko jaunari bitartez. Thank you.
zuen eta jarri guztiok batik, hau nire gorputza da zuen zaten dena. Afaldoan berdien da izan dut, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasteile bat zuen esanez, hartza zuen eta eran guztiok batik, hau nire gorputzaren kanizan dut,
indezagun otoi. Maiz santu gauria duri, otoiz egiten ditugu jauna, maitasunaren agiria dutzen honek, sendo bezala gure bihotza. Gure sendeera, zon zarketza zantzadu, Jesu Kristo gure jauna erantatez, jau batzuekin, pedikaz aizatela gaiko guztiaren agaitan eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren.